Bueno, egia esan oso pozik gaude ezin gara kexatu, ez? Harrerarekin. Talde berri bat da hau, ez da nire taldeen aldia, talde berri batekin hasten naizela, ez bigarrena. Eta lan asko egin behar dela, hori argi dago, ez? Baina egia da, lehen pausuak nahiko potenteak izan direla, oso pozik gaude harrerarekin, ari gara, modu batera da bestera jendearen gana heltzen, eta jendea ari da geurea baloratzen eta apreziatzen, hasiko oso pozik gaude, oso pozik. Bide berri bat, ez dakit egia esan, ez, zer esan, etortzen zaigu jendea esan ez, ostia, azkenik elektronika euskaraz, zara inolaz ere lehenengoak elektronika euskaraz egiten, inolaz ere, eta askotan igual gehiegitan entzun dut hau, ez, baina egia da, postekoa dela, modu batera da bestera, heldu dela jende gehiagoren gana, eta jendeak duela sensazioa, da, modu batera da bestera, beste zerbait ari dela irekitzen, ez? Ez dakari guri aldetik, baizik eta proiektu asko daude, nik uste dut momentu honetan Euskal Herri mailan ari direnak bestelako proposamen batzuk plazaratzen, argitaratzen, eta, daukagune euskal musika eta euskal industriaren ibilbide luze honen motxila kendu gabe gainetik bestelako forma batzuk ematea nik uste dut oso interesgarria dela, eta nik uste dut bai, saiatu behar garela berritzen, gauzak aldatzen eta beste ikuspegi bat aportatzen, ez? Ahaztu gabe non gauden, nondik gatozen eta nora goazen. Ez du esan azken hitza, eta atzean utzi dugu jainko paganoa. Bai, guz gaude hor berritxarrak enutxune betetzeko, handiegia delako hasteko, ez? Baina ez, inolaz ere, ez dakit nik uste dudana da guk sortu beharra dugula geurea, ez? Bestelako proposamen bada, egia esan, nik uste dut egon daitezkela lotuak, ez, modu batera da bestera, eta berritxarrakek erakutsi digula euskaldunok euskal musika entzun nahi dugula, ez, eta euskaldun askok, ez, euskal herritar askok. Eta euskal herritik kanpo ere, ez, euskal musika entzun nahi duen jendea ere badela, ez, eta nik uste dut hori oso eskertzekoa dela berritxarrak bezalako proiektuei, eta aurretik lan asko egin duten bestelako proiektuei ere, ez, ez dakit dugu gorriak gabe zer izango zen berritxarrak, eta berritxarrak gabe zenbat talde hariko ziren gaur egun euskaraz abesten, ez dakit. Ez du sekula jakingo, nik uste dut oso eskertzekoa dela, eta hori bai bakoitzak bere ibilbide egin behar duela, eta saiatu behar dela, berea eskaintzen geure herri honi. Bidean geldika itzak garo, leio bat bera eta oiu bat kanpora. Nik azkenean Euskal Herritar bezala idazten dut, euskalduna naiz, Arbizun bizi jaio izan naiz, eta beti bizi izan naiz, eta Arbizun beraz Nafarroan, eta egia esan, nik ikusten dudana da, guk naturaltasunez, abestiak geure lingua navarrarumean egiten ditugun horretan, ari garela geure mailan ekarpentso bat egiten, edo normalizatzen, ez, Nafarroako hizkuntzan hitz egitea ere, ez, eta nik uste dut gauzak sortzea ere esan nahi dut. Eta nik uste dut, horretan jarraitu behar dugula, naturaltasunez geurera begiratu, eta hemen euskaraz bizi garen horretan, zergatik ez sortu ere euskaraz, eta izu, bakoitza berea, baina nik oso naturalki bizi dut hori, ez diote, ez zait iruditzen transgresioa denik inolaz ere, ez, Nafarroa batean, Nafarroako lingua navarrarumean idazteak. Aste santu eternalena. Bai, Zetakek azkenean duena da sormen intentzio bat, ez? Proiektuak berak, abesti bakoitzak duen bezala, berea duen bezala, proiektuak berak badauka, ez? Sormen intentzio bat, eta hori da, ezberdin izateaz arro egotea, eta gero aldaketa bera ere aldarrikatu nahi du, ez? Proiektuak. Orduan, alduntzea diogunean, nik esan nahi dudana da, modu batera da bestera, abestietan oso egoera traumatikoak bizi dituen jendearen historiak daude, edota bakardadea sufritu duen jendearen historiak, eta gero proiektuan, Zetakin kontzertu batean, edota sare sozialetan, edota zaleekin dugun hartu eman horretan, eta sortzen ari garen kolektibo moduko horretan, hor bai bultzatu nahi dugula jende horren eta bakardadea sufritu duen jende guzti horren ahalduntzea modu batera edo bestera, ez? Sentitzea, ezberdin izateagatik horrek hurbiltzen zaituela, ezberdin sentitzen den beste jende batzuen gana ere, ez? Eta asko direla, eta denborarekin nik uste dut ezberdina izango den jende gehiago egongo dela, eta denak ezberdinak garen horretan onartuko dugula, denak ezberdinak gara, eta horrek batzen gaituela, eta modu batera da bestera horrek, ez, gure alde jokatu behar duela, eta elkar babestu behar dugula.
Bai, nik uste dut oso aberasgarria dela, eta azkenean geure hizkuntzak forma asko izan ditzake, edo forma ezberdinetako musikan egon daiteke geure hizkuntza hori, eta nik uste dut polita dela, ez, deskubritzea txoko ezberdinak hau erabiltzeko, ez. Eta egia esan, nik aukera oso polita ikusten dut, egia da, musika elektronikoa adibidez bestelako musika bat dela, ez, garai batean igual rock talde bat edo guasi ginenean adibidez, nik 12 urte nituen, orduan gitarrak hartu eta bateria, eta pixka bat errazago zen zuzenean zerbait jotzen hastea, ez? Adibidez elektronikaren munduan, ez dakit, nik 15 urterekin adibidez orain egin dudana ezin izango nuke egin, ez? Eta igual rockak hori du, ez? Pixka bat rockak edo eskak edo bestelako musika pixka bat organikoagoak badauka hori, ez? Elkartu eta hasi zaitezkela beroan zerbait egiten eta honek formakuntza gehiago exigitzen duen horretan, ikusten dut pixka bat patekotasun hori galdu dezakeela, ez? Proiektuen sorreran eta gazteriaren odol bero hori kanalizatzerako orduan, ez? Nik hori agian alde txar gisa ikusten diot, ez? Baina urteekin ikuste dut jendeak ere, gero eta gazteria formatuagoa dugu, ez? Bai musikalki eta musikalki behintzat bai, ez? Eta jakin mina duen jendeak nik uste dut egingo duela esfortzu bat bestelako gauzak frogatzearren eta aberasgarria izango da euskaldunentzat nik uste. Ez dakit, nik ikusten dut Vendetta oso zuzena zela, modu batera edo bestera, igual deskribatzen zuena zen egoera bat, edo analisi bat egiten zuen, ez, hainbat egoerarena, adibide jartzearren, igual Eliza Katolikoaren kontrako abestirik egin izan dugu, ez, zuzenki ez, eta adibidez, Zetaken kasuan ilunagoa da, igual sentsazioekin jokatzen du gehiago, eta adibidez, abesti bat atera berri dugu bortxaketa bat, gizon heldu batek 6 urteko haur bati egiten dion bortxaketa bat kontatzen duen historia bat da, ez? Iruditeria erlijiosoa erabiltzen dugularik, ez? Orduan, hor oso implizitu dago, nik uste dut indartsu heltzen dela modu hontara, eta modu batera edo bestera ari garela gauza bera jorratzen, ez? Baina forma oso ezberdina da, egia da. Bai. Nafarroan jo dugu ja, Hernanin izan ginen, gero Durangoko azokan, eta geure hiriburura etorriko gara lehen aldiz urtarrilaren 4an, zentral aretoan egongo gara, eta egia esan behar badizu gogo asko daukat etxean lehen aldiz jotzeko, eta hemengoekin eta nireekin zuzenean elkartzeko. Urdurinago ere kontzertu horrekin, egia esan kontzertu horrekin. Politia izango da, gogotsu.